ze gauza gehiago dituzun, badakit gauza asko dazkazula eta asko artean. Takit ze antzeslan gehiago dituzuen, edo... Bai, behitu, beste bat egiten deguna, eske kontua da, jarriko pixkat, zergatik azken bi hauek, ez? Daolako elkarte bat Berbaro Euskal Elkartea Durangon, eta egiten dute aur literatura aretoa, ala pixkat Durangaldeko eta inguruetako aur guztiei eskaintzea antzerkia, ipuin kontaketa, literatura, bai, eta proiektu artistikoetan parte hartzia. Eta orduan, deitu ziguen iteko hori aurrezkuntzantzako, eta lehen hezkuntzantzako 3 esan dizutena. Eta hor sortu genuen amamuak, eta horrezkuntzantzako Mariano eta Bixok indogu uxa beldurra. Uxa beldurra, vale. Uxatzeko beldurra. Uxatzeko beldurra, total. Eta orduan, hau da beste antzeslan bat, txikirenei zuzendua, eta batzeitu 3 istorio bezala. Eta, bueno, lehenguan da, txontxongillo bidez kontatu eta txontxongillo hauek bidez kontatua mamukiren historioa. Mamuki da mamutxo bat dakala katarrua. Eta orduan da hor, kriston bajoiakin ezin dalako gababeltzean atera sustuak ematera. Osea, urte guztia eta gababeltza eta ezin Zurrunkain gabe behintzat, ezin du isilikan jun, ez da? Ezin du isilikan jun. Moko soinuakin. Claro, eta da, uitera, eta ezin du. Gaixua, ordaina aurrak azten dira, barrezka, ziren tipo beldur, baina tarroan juten dira, inguruko lagundanak, vampiroa, eskeletua, esorgina, erremedizuak ematera, baina, karo, supergizki itxen diue, mamuari. Ez dio kentzen katarroa, legia. Ez dio kentzen katarroa. Eta, bueno, honekin, ipuin honekin, eskau kontatu nahi zen hau superposik, sortu genuen ipuin honekin, ari da proiektu paralelo bat sortzen. Dala, album ilustratu bat egitea. Eta hau ari gara egiten, Maite Rosende, ilustratzailea, eta Bixok. Ze ona. Mamuki mamutxoa da. Mamuki mamutxoa. Bai, mamuki eitza. Eta, bueno, hor, galtzagorri, bebai, aur literatura elkarteak bultzatzen duen ikastaro batean, hartu genuen parte, Arkaitzkanokin eta Aitziber Alonsokin, eta master-mister batzu dira, eta egon zan superguai. Eta orduan, hor jakintza hori guztiak ari gara orain bideratzen gure algun ilustratura. Ze ona. Bai, abarri lortzen duen argia ikustea eta papera ikustea. Seguru bai, jartzen dezuen grinakin, Bai, grina jartzen diogu. Hola iristea almugara, lehenu ez bada berandu, baina grina jarrita iristea, ez da? Bai. Dudi gabe, ze ona. Eta gero uxa beldurran, bigarren historia da pixkat objektu antzerkian bies kontatuta, da hola tenderete batean holan kamisoia, eta orduan kamisoian atzean jartzen nahi zenean, naiz ama, eta bestea gauza bat, eta hola. Eta haurtxo bat dakala beldurra, eze personajietako bada, oe azpiko mustroa. Eta, bueno, hor da salatekin, beldurra ematen diola, eta nola beldurra usatu, azkenean abesten. Hor konturatzen da, bera baditula beldurra, baina alduek ere badituztela beldurra. Bera ere badaka beldurra, eta pixkat horreta ez egiten dugu aurrekin. Azkenean beldurra hor da hola, eta berzela eraman. Eta, bueno, abesten. Eta gero azkenengo ipuina edo historizia da, gauak betiko iraungo duelaren arriskuan gaudela. Ze dao niko jarra daola afoniko. Eta zindu abestu, da dago abesten. Ez da egun sentia tortzen. Ez dago, exactamentean. Eta orduan, hor da biltza, eta hori nola nik hori ahotza findu. Zuringo habia dituzte, eta ez dakiz, eta bueno. Eta hori kontatzen dugu, itzala antzerki edo retroproiektoria, antxinako retroproiektoria horrek, horrekin. Nik horri banekin iten txakurra, hola, txiki hori horrekoekin. Bai. Kaiua. Ni irakurtzen nintzen oso ona, baina horako gauzak iten... Eskuekin lanian, claro, hor da. Bai, horrelakoekin, eta gero bai, eraikitako txontxongillo batzuk proiektatzen direla. Eta hola... Eta, bueno, bi lan hauetan, eta horri biltzen gara Mariano eta biok. Mariano musika egiten eta baita ere antzesten, eta ni gehiago antzesten. Ona.